salaketa eta borroka eguna da gaurkoa. Azken hamarkadak eman ditugu sexu genero askapen mugimenduetatik bizitza eredu normatiboak eragiten dituen indarkerien aurrean gure gorputza jartzen, LGBTIQ+ fobiak dituen aurpegi ezberdinak salatzen eta borrokatzen. Aski dela esateko eguna da gaurkoa. Argi dago eraso horien atzean pentsamendu, jarrera eta jokabide LGBTIQ+ foboa, klasista, sexista edota arrazista duten pertsonak daudela, eta erantzukizuna beraiena dela. Baina pertsona horiek komunikabide eta instituzio ezberdinetatik entzuten dituzten gorroto diskurtsoetan justifikatzen eta indartzen dira. Testuinguru horretan, ezin dugu aipatu gabe utzi eskuinmuturraren gorakada. Jarrera erreakzionarioek gero eta presentzia handiagoa dute gure kaleetan eta instituzioetan. Impunitate osoz jarduten dute sexu eta genero disidenteon kontra. Bernedoko udalekoen aurka artikulatu den lintxamendu kanpaina ikusi besterik ez dago. Ezinbestekoa da antolatzea eta horiek gaitzestea. Horren aurrean irmoki esaten dugu. Kezka handiz bizi dugu terz diskurtsoen zabalkundea Euskal Herrian. Onartezinak dira, mugimendu feministaren izenean trans pertsonen aurkako bazterketa eta gorrota sustatzen dituzten jarrerak. Euskal Herriko mugimendu feminista ez da trans baztertzailea eta askotariko subjektuok osatzen dugu baita kolektibo transmariboioak ere. Horregatik beharrezkoa da kaleetan antolatzen jarraitzea. Buruntaldeko mugimendu transmariboioa eta feminista indartzea ezinbestekoa da. Hemendik, deia egin nahi diegu buruntaldeko LGTBIQ+ pertsona guztiei zen genero disidentzia guztiei artikulatzera eta antolatzera animatzeko. Sexu genero askapena ordea ez da soilik guri dagokigun kontua. Jendarte osoaren aldarrikapena behar dugu izan, baita pertsona cisheteroena ere. Denon askatasuna da kolokan dagoena. Askatasunez bizitzeko behar ditugun baldintzak lortzea dugu xede, eta horretarako gure arteko sare iraunkorrak indartzen, artikulatzen, elkarzaintzen eta antolatzen jarraituko dugu. Azken batean, gu guztion eskubideak aldarrikatzen ari gara. Gora sexu genero askapena! Gora! Gora mugimendu transfeminista! Gora! Paso bat aurrera, gero paso bat atzera, seguro azituta gero trakata. Aztu paso bat aurrera, gero paso bat atzera, txakurratzeko baino den takata. Taka, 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 pusiaren hotxa. Arexek ematen dit maitia, bihotzian poza. Arexek ematen dit maitia, bihotzian poza. Azken arnasa eman nahi nuke, eguna pertsoak entzuten dira, azken arnasa eman dute, kantarin ator herrira, azken arnasa ematen dugu, eguzkitik eguzkira, azken arnasa eman dute, itxaso